Zelako resaka. Oina bixamona pasau jatela apur bat, nire kontau, atzoko izan zela, inkreibli, atzoko kontzertue, ni jone bana ez, horren ostekue, jungien, holan, edifizio bateko goiko pisura, da esan holan, entrada sekretu baten moduen egon olako taberna, baina kriston taberna, eta taldi esan super ona. Eta gainera, taldi jotze ban funk jazz tarlako gauzak, eta harri-harritxe da, ikustie hemen zelan pilo bat gazte juten dien olako kontzertuak ikustera. Benetan, harri-harritxe eta oso ondo pasaune ban. Eta hain korrika itxera. Bueno, hain korrika inoztien, inbio dugu dutxa harin bat hartu bigu guk, kamioneta barriro be, eta jun bigara gure Andrian bila beran biherrera. Eta handik, jungo gara, beran gurason etxera, eta nafalduko dugu. Ia gaur gitxinez ondo afaltzen dugun. Zaitez, nahi? Emoten dau uda dala, zer hau kriston berue, eta iaia atzaldeko seirek eta ondino guzkixe da kriston. Eta egin dauko kotxie, dauko pick-up truck, dauko ez on the road. Yuhuu! Pick-up truck!